izenbura bezain deigarria ezberdina ote da Pedalo filma bera ere. Hori oraintxe argituko dizuegu ikusentzule izan ere. Irakurri dugu, ez? Simobi Euskal Kostaldetik handi joanen bidaia baten kontaera dela, dokumentalera, baina filma bezala ere har genezake eta hori dena argitzeko esan bezala gurekin gaurkoan hemen dagoeneko eseri daitugu Juan Palacios zuzendaria, kaixo? Kaixo, egunon. Eta bestetik Jon López, aktorea. Kaixo. Aktoria. Esango du, protagonizatzen zaizu aktoria izatea eta beraz hala tratatuko zaituztegu. Bueno, ezer baino lehen, zer moduz joan zen estrenaldia? Atzokoa? Ondo, osea, netako zinemaldixan pelikula orkestia lujazo bat da. Orduan, pentsatzen dut harrera hona ukize bala, ni justo proiektzioan ez nintzen egon, atera nintzen, ez dut asko disfrutatzen horregotia, baina, bueno, gero jendiakin berba itxen proiektzio eta gero gauza honak bakarrik komentatu zidaten, orduan. Zuizan zinen, aguantatu zen nuen? Ba, ni bertan hon nintzen, da oso ondo, oso guztua gila esan. Ni beldur pixkan, akan gure arteko graziak eta gure arteko gag horiek ia gure arteko bakarrik izango ziren edo jendeak gure arteko zituen, eta gustatu ziren ikustia guk farraiten genuen bestik farraiten zutela. Arrera hona, nik uste. Hori garrantzitsua da. Bueno, askotan estrenaldiak erora festa edo parrandatxoa ukitzen dute, ez dakit hori eren ondo eraman zen duten edo? Bai, bueno, ondo, atzo ondo, gaur ezain ondo. Ezain ondo, bai. Luzatu omen zen, ez? Bai, junginan, bueno, inaugurezio festara, sartu ginen, azkenean, amalau pertsona dolan, eta, bai, horregon ginen, goizeko laurak arte, orduan gaur bixarramun pixkakin nabil. Bueno, nik horpegi honek usten zaitu ze, dut, beraz. Azkarrik asko. Hori seinale honek izango da. Sartuko gara bidaia horretan, haipatu dugun Pedaloren bidaia berezi honetan izan ere, bueno, ideia bera ez, Pedaloa, Donostiarra denak buron izango du zer den, txikitan segurazki belaunaldi jakin batekoek jakingo dutelako, zoi bartarra izanik, bitxia da, nola baita, baina pixkat ideia nondi nola sortu zen, Pedalo bat hartuta, alako bidaia bat planteatzea, maen nahiatik anbilbora ez. Bueno, ideia originala da gure lagun eta artista den Joseba Etxeberriarena, berari okurridu jakon Pedalo baten bidai bat itxia. Gertatzen zena da, hasieran nahizuan in bidaia zan debatik Santiago de Compostelara. Eta ni esan ezan, eiz, baina Santiago de Compostela ez daka ondartzarik. Eta gero, ja, ideia horretaz aztu inzan, eta gero ez dakit, bost urte beranduago do, ni Kopenhagen nahuan bizitzen, justo karrera bukatuta gero, kusentzunezkoak bukatuta gero nahuan olako limbo baten, ez nek isan ondo zein bizitzakin. Eta olako elkarrizketa batekin, Skype bidez elkarrizketa bateuki genuen Joseba tani, eta berriro okurridu jakon bidaia egitea Pedalo batian. Zauan motibauta berriro. Eta holan berbetan izan etzan, ez nintzala berakin jungo dokumental bat ingo nebala. Eta holan, hasi ginen. Uste dut, pelikula eta bidaia nolabait punto horretatik aurrera batera juntzirela. Eta esan daiteke nahiko eroa dela, gehiagi esan gabe ere nolako den filma, ez? Bai, bueno, bai, nahiko eroa da. Hiru pertsonaia, Pedalo batean. Josebari gauza eroak okurritzen jakoz. Gauza eroak beha ikusi ditut, ze pelikula inbadion lehen hau, investigatzen ibili nintzen pixkat interneten, eta horkitu neban, zabala, gizon japoniar bat, juntzana Honolulutik Okinawara Pedalo batean. Orduan, distantza luziena Pedalo baten indako bidaia, horren errekorra gizon japonearen da. Hori bai, igual bigarren eskuko Pedalo Domingero baten bidai luzeena indako errekorra, igual zuena izango da, ez? Ez dakit ez du konfirmatu, ez du behitu interneten edo Guinness errekorreko liburuan, baina bai, japones horren pedalua ikusita guriakin zer ikusik, ez, eh? Ez. Zuena low cost. Dena dela, Jon, esan zizutenean, pedaloan bidaia bat egitea proposatzen dizut, kasu honetan zuri. Nola hartu zen nuen, zer eruditu zitzaizun lehen momentu hartan? Bai, ez, osea, dudik, ez. Gaina, Josebatik ikusita, no, osea, Josebatik zetorren ideia, eta orduan, ez zin ez, osea, lehenbiziko, zin ez eskua esan, eta bigarna egizu harritzen, ezertako gainean, eta, bueno, bat, joanek esan duen bezala, gauza bat beste atxetik etorri zen, eta segituan ja hor ginen, lauak.
dena bata gauzatekin lotuz, eta Josebak ja transportistakin ja pedalua honea ekartzen, gu lagun baten tailerrian jartzen, konpontzen, estruktura soldatzen, ez da gizetan, amarre egunetan uretan, tita, azkar. Bueno, ipatu behar da, berez, hasiera batean, osunetan Juan, hasi zinela itxasontzi baten bitartez grabatzen pedalua atzatik, baina berora diru kontuen gatik, oso ohikoa bihurtzen den gauza bat alako mundu batean, errepidetik ere egin bere izan zenola. Pixka kontatu ere, nolako izan zen errodatzea bera eta zenbat demora bere izan zenuten? Bueno, gertatzen dela, gekagun 2500 euro presupuesto, oso presupuesto gutxi da luze metrai bat itxiko. Eta presupuestoaren zatitxo bat zen barkotxo bat alokatzeko, eta gekagun barkua 6 egunetarako. Orduan, bueno, izatez bidaia hasi behar zen Biarritzetik, baina justu urten baino lehenago, probatu zuten pedaloa eta konturatu ziren zuloz beteta zagoela eta ondoratu itxen zala. Orduan bidaia atzeratu inbia zen eta orduan Hendaiatik urten ginen. Orduan hor, ja, egun bat galdu genuen. Eta gero Donostin bebai egon ziren bost egun. Ze egun baten itxaso txarra zagoan eta ezin ziren urten beste egun baten parranda izuten. Ez, bezulat gintzen. Bai, bueno. San Juanen loin genuen, bigarren egunean, eta San Juan dik Donostira beste etapa bat zen. Donostira iritsi eta piratan eguna zen. San Juanen ja erdi kutua heldu zen pedalua, zulotxu egin. Eta piratetan ja jendea gora hilo ezak izan, buf, hasi zen urez betetzen, eta bai, eta eskerrak, hortzu dela suhiltzaileak eta bestela zen genuen, atea urtetik. Berek lagundu ziguten, buelta eman genion, ustu, berrize lanien hasi, zikaflexa, ezak izan, poliesterra berriz, eta hoi, gero, bi edo hiru egun itxaso oso txarrakin, aparran den genuen, eh? Hoi egia, nire itxaso txarra zegoen oso. Orduan, ba, itxasontzi hori alokatzeko genekagun egunak, 6 egun horrek segitxuan bukatu zian. Claro, Donostin ja bukatu zian, orduan ja Donostitik aurrera kotxez segitxu nintxuan. Ta, zenekan dirurik. Ta zegoenera luzatu zitei zuen aventura? Bi aste, bai. Hasiera batean, asumazien 6 egun? Ez. Baina pentsatzen eban, 6 egunetan egongo ziala, ja igual, ba, lekeitxion edo lan. Eta azkenean Donostik, baina bakarrik elduzia 6 egunetan. Hendaia... Amaika eta pasiara. Amaika eta petan niteko pentsatu abenu. Amaika egun. Ezak izomazien, ustaut, 10.000 eguneko antzeko zerbait pentsatu abenu. Amaika eta petan. Gartan izan ziren, bi aste, rodakia izan ziren bi aste, eta gero montajia izan ziren la urte. Ze, bueno, Kopenhagara buelta honintzen ean nitsuan egun ordu baino gehiago grabatuko materialian, eta ez nekixan oso ondo, ez nekixan ez da nundik hasi historia kontatzen. Eta gauza horre danak, behai, pelikulan ikusten dira. Osa, editorian pentsamenduak eta dudak eta olako gauzak bai pelikulan sartu ditut. Bai, zure burutazioak eta gero horri buruz ere izan dugunak, pixkat filosofikoak ere bilakatzen direnak. Aipatu duzu Kopenhagen, zen izan ere, Danimarkan bizi zara berez. Bai. Eta nolako izan da, bidaiak lotura du ere beste bidai batekin alegia. Bai. Atzerrian bizi zarela, atzerren lan egiten duzula zinema gintzen ere, eta nola lotzen dezuriz pedalo batea, tortzen zara, bi aste zemen grabatu, deneran baten duzu Kopenhagera berriz ere, pixkat ere, zure bizitza baduka bidai kutsu hori, ez? Bai, azkenean pelikula badaka diario kutsu pixkat ere, eta hor sartu dut. Bai, bueno, gertatzen, esan duan bezala, Kopenhagen nahoan limboan zerako baten karrera buketuta gero, eta Josebak proposatu zidanean bidaia itxia, nizan ezan pelikula bat itxera noia. Eta arduan ja, Kopenhagetik, distantziatik, hasi nintzen bidai guzti hau, imaginatzen, romantizatzen bebai, bak izu, urrutiko nintxaurrak amalau gerturatu eta lau, eta lako zozer gertatu zitzaidan. Osa, nire buruan nitxuan ideiak oso ondixat ziren. Eta gero Euskal Herria etorri nintzen ean, konturatu nintzen, ja, pentsautako, Kopenhagetik pentsau nuen, imakinatu nuen pelikula, ezin izango nebala grabago. Eta justo horrek, pentsatzen dut, pelikularen tonu asko markatu duela. Horregatik agertzen dira, esan duzun, ba, agian batzutan hausnarketa filosofiko existentzial antzekoak. Zeni nire bidai paralelo hortan, errepidetik egin nuen, bidai paralelo hortan, ba, notak hartu nintxuan, diario bat moduan. Eta gero, Kopenhagera buelta honintzanean, ikusi nintxuan,
neskan irudi danak, zianak gehien bat hiru lagun pedalo baten, eta gero irakurri nintzuen Irenetak, eta zian nahiko triste, depresibo, existentzial antzekoak. Eta orduan kontraste hortan, zehozer gustatzen jatan zehozer aurkitu nuen. Eta hortik tira ibili nintzen, eta azkenean, ba, bueno, formula bat aurkitu nuen, historia hau kontatzeko. Osa, alde batetik nire historia kontatzeko, eta bestetik euren historia kontatzeko. Zuge, bat duzu kontraste hori egon badagoela filmean, izan ere bada, nolabait, ba, alde, ba, bueno, burutazioena, pixka sakonagoa dena, eta bestetik bada umorea, ez? Hiru protagonistena, hiru ganberro ezakit esan edo ez, baina egia da, modu baten agertzen zaretela, eta hori, Jon, galetu behar izut, berez agertzen zareten bezalakoak zarete? Totalmente, oso natural. Bo, ni egia esan, nire burua ikusita pixka, atzo pelikula konturatzen zen, dio, ze amargatua bezala nintzen, eh? Pixka, kaskarra egia bezala nintzen, kauen, dio, ez, bine, egia esan, egoerare etzen, askotan txukuna etzen, erresa, gero, gauza asko pasazian, da gero gauza pertsonal asko bai bidaian zehar, eta, bueno, gero azkenean prioriadeak aldatzen juten dira bakoitzanak, eta, bueno, ikusiko ez da pelikula, baina bai, bakoitza bere hiruak, hiruan artean dugun mundu eta zaparte, bakoitza bere mundu txikia daka, eta hori ikusten da pelikula, baina bai, humore pila dago, gure arteko harremanak oso naturalak dira. Kiston, ni bale, neko tani txikitatik ezautzen gara, eta bale, gure diskusioa dakagu, minok ego goita marzun dutan desarkatzen ari aberriz, eta zakitze, eta oso naturala. Zuki batu zu, Jon, badela kontu bat ere gertatzen dena, zen modu errealean gertatzen dena gauzak, zuk bidaia honetan persona bat ere galdu zenuen, eta horrek ere zenbatean balintzatu zintuen, kasu honetan Aitona. Bai, Aitona, Aitona galdu nu. Bai, ba... Ba, gorrez, antzen egia esan, ze... Bueno, beha ospitalean, ze honen ordurako, baina, gara, denbo izan genuen asimilatzeko, baina azkenean egin uste justo egun horietan gertatuko zenik, eta bai, baldintzatzen du, bai. San Juan de Gaztelu gatxe egin genuen gaua, baina gau hortan, bueno, urrengo goizian bertan, funeralea jo nintzen, momentu hortan, eta eneko da oso akarri gaitu zian, eta urrengo egunean, plentzian, bildu nintzen behar berriz, eta bai, bueno, azkenean zure situazio pertsonalak bai markatzen zu, eta horrek ere historiari errealtasun hori ematen dio, ez da beste, ba, bueno, badielako humorerako tarteak, badielako bestelako une personaletako egoerak, kasunetan zu izidoetekoa, Jon. Eta igual ez zindu kontatu, baina, bueno, historia panadero txiki bat da, gaur amodio historia antzeko romantizismo batekin. Baita ere. Ideal batekin bezala, ez? Hor utziko dugu, ezta? Nik uste nuela spoilerrak ez genitu labotako filmerako, eta badirudio spoilerra baino, bestelako kontu personalak iaia aizatzeko gaudela hemen zurolako butaka saioan. Zure inoko nahi, zinigile moduan, bueno, ipatu behar da, gure euskal kostalde ederra erakusteaz aparte, bestelako irudiak ere sartu dituzula, eta isa dela lotuta, ba, zure burutazio eta bestelako ekin, ez? Nolako izan da kolax hori, nolako izan da lanketa hori, zenbat bueltan mandizkiozu denari, osotasun hori bilatzeko. Ja, jo, hori zaila izan zen, eh? Bai, zen zinegileak nahiko inkonformistak zarete, etengabe aldatzeko gai tasuna bai. Duzu, eta hori nola eraman zenuen. Bai, bueno, bai, euskal kostatik aparte erabili ditudan irudiak, bueno, izan ziren alde batetik erakusteko Kopenhagen nahuala, eta hor, gutxi gora hora, historia igual horrazten dela, alde batetik gutxienez, ni Kopenhagen pelikula hau imaginatzen, eta gero bestetik dago beste sekuentzia bat, dala amets bat. Eta hor erabili ditut atzerriko irudiak oso eksotikoak iruditzen zitzaizki dalako, eta ere nahi nuen salto batin euskal kostatik nahi nuen jun oso urruti. Eta punto surrealista bat eman. Zer, ezken finean amets bat da. Eta ez hori bakarrik, ez punto surrealista bat, bai nahi nuen egin denporan salto bat. Eta, bueno, ezin duz desan, da spoiler bat moment. Baina, bueno, nahi nuena da, nola bai transmititzea, ba, pelikula montatzeko prozesua oso luzia izan zala. Eta orduan nahi neban inor denporan salto antzeko bat. Eta orduan sartu nituen, ba, nire etorkizuneko irudiak.
eta horre benetakoa dira. Ze justo bidaia, bueno, justo Euskal Herritik etorrita ero, nire neskak Hongkonekoa da, orduan Hongkonera jo nintzen, eta holako irudiak ere sartu ditut, gero San Franciscoko beste irudi batzuk ere sartu ditut, eta Kopenhageko beste irudi batzuk ere. Iruditzen zizazki dalako exotikoak, eta Euskal Kostatik oso urruti daudela. Lehenago aletu dizudanean, bidaia bat zela zuen filma uste baino gehiago da, kontatzen ari zaren ez, eh? Bai, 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 ezke hori da, ja, azken finean, montatzeko prozesua lau urte izan zian. Eta orduan lau urte horietan gauza asko gertatu zian, eta pelikula ere nolabait evoluzionatzen juten zan, nire bizitza evoluzionatzen juten zan egian. Eta, bai. Zure deberuzut, Jon, bidaia, da, duela denbora bat izan zen, nola duzu gogoan, behin ikusi duzunan pantailan dena montatuta, zure burua ikustaren dagoeneko aipatu duzu, pixka bat zer ikusi duzu, baina denbora pasa denez, orain urte horietan zebilen Jon hori topatu duzu, nola ikusi duzu? Ba, topatu bai, bai, bai. Baina garai hortan tesiare bukatu gabe, tesiakin bueltaka, bi asteo porroiek kontrarrelo bezala sentitzen zen ikun. Bai, topatu bai, bai, karo, gugea. Bueno, gaina oso aukera politia da. Atzea behitu eta zudakazun, zudituzun oroimen guztiak horre uki, baina gainera olako pari bat eukitzia, ez? Osea, inorrek ez eukiko lako ez. Eta gure arteko lotura oso berezi da, baina olako gauzek gehi eixela atzeute, eta... Ezakit... Nik zan dut, baina, bueno, eneko eta Josebak intaitzein eta gero ere bai, guk ditugun oroimenak oso nahi dira. Gauza txarrak aztu ditugu, honezkeo, eta... Honekin elitu. Bai, gero, galdetzen bai guztu guia bigarren zati bat ingo benuen, ez dakit. Baina, bueno, ez dakit, ze, bueno, azkenin logistik galdetik eta gauza, baina oso ondo pasaren. Galdetuko izudana bai da, ea, ordutik han pedalo batean igozaren berriz ere. Ba... Esan egia, Ba, ez pentsatzen egin. Oihartzen ez dutuzte pedaloa dauden, baina... Oihartzen ez da pedaloik. Baina, gure pedaloa deban bukatuzu. Bakarrik... Museo batean egongo da? Antzeko. San Juan Baleontzia bezala. Antzeko. Ezakin, nuna, uste dut dara erdi astillero bateko antzeko toki batean gizon batek hartu omentzun hor daka gordeta konponduta. Ezakin, uste dut marea bizi hauetako batzutan pedalo hartu zuela eta herrietik gora bializun itxasoa, ezakin, eta gizonek topatu omentzun, eta han omendo, deban. Josoa noizuen kajutu omen da, eta zuru batetik han behitzen omendu eta hor ikusten dula, eta Esaten du, parece King Kong. Está como... Joan zuen azkeneko. King Kong emateko hor da hor, katiak ilotua bezala ezak izan. Galetu hori zuen beste kontu bada, kasunetan Jon zuri. Irun aventura ipatu duzu, beneko Josua zu eta baita ere Juan Bera. Pentsatu duzue, nahiz eta bidaia errepikatu bez, beste filme, dokumentalen batean, elkarrekin zerbait egitea, agien egunen batean Josebak deituko dizuelako diot, baina zait, okurritu zaizue gerta daitekeela? Esan ez du, Josebak ide asko ditu, eta azkenean... Hori hona eta txarra da. Bai, ez, beti gauz, bueno, zuk aukeratzen zuen, nun txartu eta nun ez, baina bai, normalian gauza honak ekartze ditu behakin, eta dokumentalan, beste dokumental bat, hoi ez dugu, ez planteatu, guk behintzat, pertsonak, guiruak, nire bakit, Juan, bere proiektu pertsonaletan nahi dela lanian. Ez dut uste, Juan ez da inoiz gelditzen. Eta paraleloki izango ditu beste bi, hiru, lau, boz gauza. Horri nuburu ninguran ere galetu barri zut. Izan ere, proiektu berriak izango dituzu, baina badaukazu buruan akaso etorkizun batean, proiektuaren batean, fenomeno betakoren bat sartzeko? Ondiren ez dut pentsatu, baina pertsona joan adia pelikula batera, hori seguro. Aktore naturalenak. Hori bai. Jo, da pasada bat, ezen natural agertzen dian pelikulan, bai, bai. Eta ez dakit, agian, etorkizunean ez dakit, ingo lan berriro. Hori, atzo ustu galdetu zigutela, eta... Ezken, nik uste naturala gehela, ze... Azkenean gu lauak oso lagunak aspalditik, eta... Lauak elkarrekin ginean, demo guztian, oza, etzeon ez fokoik, ez ezak izere, ezak... Gure arteko gauza zen, hori, beha kamara batekin notia gure onduan, guri egitzen gure, zer suposatzen. Horregatik uste dut. Neuztez behai, heldu zen puntu bat, non konturatu zinaten, pedalo batekin kantauri txasotik bidaiatzia oso zaila zala. Eta hor den denbora guztian
zeundeten super lanpetuta, gauza konpontzen, pentsatzen lon nuin, nunin, pentsatzen pedalua nulako zenuten, kargatzen, deskargatzen. Ez dakit, denpora guztian zeudeten lanpetuta, orduan ja, heldu zan momentu bat, ez zenutela pentsatzen ni hor nahuala grabatzen. Nahiko oso, ez dakit, ezinen arduratzen. Baina, bueno, barkatu, eh? Baina, 6-6-6. Azkeneko gauza bat, eta egia esan, arrazi guztiak, ha. Baina era berian, guk, joan esan du bezala, ez gian konturatzen behar hartzela, baina eske guk bai, behat azpasa egiten genuen, eh? Askotan. Eta hori barkamen askatu hori gure horregatik bai, ze gu, claro, behak ezin zigun jarraitu itxasoz. Eta gu iristen ginean portura, baina iristen gineaneako, ginen lehertuak, ez geren gogoik, HM beharrean. Berri zen mikroa jarri eta hau pasadigu bidaian. Ba, gaur, ba, bueno, reproduzituko aldugu ezak ez da, ez, egon eixilik ezak ez, mikroak endu ezak ez, bat adan bat joakun besti ezak ez, bestian mendi txoko bat bilatzea, kanpin den da botatzeko, eta hor dut, pues behar gatzen zen, gure atzetik kamarakin, eta horretik zen horren natural ere, nik uste. Nik uste gehiago ez dugula kontatu behar, eta gure ikusentzule esan, pedalo, filma ikusteko aukera baduzuela, eta oberena hori dela. Aukera baduzue, begiratu, eta bertaratu ikustera. Ba, bikoti eskerrik asko gurean izateagatik, batez ere biharamunean. Eta eskerrik asko zuri. Honen aupa dizugu Kopenhagen. Esker. Edo Hong Kongen tokatzen den tokian, edo Euskal Herrian bertan ere. Bai. Eta ja Jon zuri leistari ikusten zaigun beste abenturaren batean. Ez baldin bada dokumental bat edo bestelakoa, baina bueno. Ni esker. Ni esker denei.